Orain dela 10 urte, jaso genuen ordena, talde bat sortzeko aiete, euskaldunduko zuena, txikia handi bihurtuz, jode gu geneukan dena, auzoa saretu nahian, gelditu ez dedin trena, arnaz guneak eskeniz, gure plazetan barrena, euskaraz bizi ditzagun, izana eta izena, baina mesten dugu egun bat, desagertuko garena, euskarak eta aietek, beharko ez gaituztena, euskarak eta aietek, beharko ez gaituztena. Agun. Eskatu zen izkidan loreak, gordea ditut inork aurki ez ditzen, bildu dira maiatzean gezurrak poemak da bat. Aurki nahian aztu ditutenak, baina zu irauteko egina zera, ez dugu inbesteko presa behar. Eskatu zen izkidan loreak, gordea ditut inork aurki ez ditzen, bildu dira maiatzean gezurrak poemak da bat. Nahian aztu ditut ametsa gauetan behintzat. Zu irauteko egina zara,
ospatu dezagun behintzat. Honek dakarren onena. Ez dugu hainbesteko presa behar, horriaren beste aldean desagertuko bagara. Gabon, aiete, eskerrik asko horturatzeagatik. Plazerra da hemen egotea toki ederrontan, zuekin, jendea etorri izana. Beraz, oixe, disfrutatu kontzertua, bai? Eskerrik asko. Hau kantu zar bat, kalean. Orain arkatza utzi, biok dugu behar hori, hain gertu eta inorruti. Behar banaiz jolastu, bakarrik ezingo du, banoela banapin. Arrasto baten bidea, sartzen naiz, ta idatzi dizu, gozea ote nuen, berriz idatzi dizu. Orain zenbaki on baten zen, denbora falta duzu, eta nik soberen dut. Orain aurpegi on baten zen. Abestu daiteke, nahiz eta grabaketa bat izan, lasea abestu, biazuen. Itxaron zaitu kale artean, asperua. Arrasto baten bidea, sartzen naiz. Da idatzi dizut,
Eskerrik asko. Esaldi bat barnean estaltzen duzunean, egaldia azkartzen hasten da eta bertan ni naiz gelditzeko gai. Egun denak elkarren antzartzen dutenean, zeru zena dainotzen hasten da eta bertan ni bidetik ateratzen nahi. Heldu naiz, baina dena mugitzen hasi da, eta orain dena gelditzen da. Zaupatzeko gai. Zerbait hartzen oso, zure Eskerrik asko. Aprobetxatuko etarte hau, zoriontzeko aieteko euskara batzordea. Azkenean, 10 urte doazia hasi zirenetik lanian. Eta esan ez da lan erresa, kultura zaintzea eta jai batzuk antolatzea eta holako ekimenak sortzea. Eta azkenean, gure kasuan nahi bez, iruilek ondan bi aldiz jo dugu aieten. Batetik bestea agertu da, batetik bestera ander batu da. Aurreko aldian jaietan jo genuenean, bateria gabe gindoa zen, orain, invento honekin gatoz, eta gustora, nengoz. Hoxe, besterik gabe eskertzea euskara batzordeari, egiten duen lanarengatik eta gu bezalako taldei ematen dien auspoagatik. Besterik gabe, txalo bat egin mesedez. Mendikorrea, kontzertu motxa izango da, hoxe, abestu lasai, eta hau da mina baino lehen. Baina ilun nago
Itzian esaten denan baina orain zara gertuago nire ganazatu baina ilun nago azure graberin horrek ez duen mina baino lehen duden gulen atzeko Pentsatzen uste naztizuten denak dira orain irrudun zu libre zaude eta hiek hilertzean zure krabelin horrek ez duen mina baino lehen duden gulen hartzeko Urakora bezala dena bustitzen Bapatean agertzen zara goizaden Eta dena argi duzula agertzen naiz Urakora bezala dena bustitzen Bapatean agertzen zara gauaren Eta dena argi duzula Aurkitzen gara Baina berandu da Baina betirako da Idatziko duguna Bertan banintz bezala Egin dezagun dena Eta helduko da Gara baina berandu da
zen esaten zuenan da razoi du ieri egin eta lehorretik ez bazara sekulere gertu izan hemen nauzu ta ulertzen zaitu indarraren ordenlekua zure eskuen atzean da ta zu bihotz gaixu zara libre zinen, libre zara dena duzu dena zara baina etxai handiena zure ta ulertzen zaitu nirea ere bada baina deberean zaitu iona da gure ola eta kantuaren erritmora doa baina deberean zaitu iona da gure arima eta kantuaren erritmora doa Esarkatuko zaitu bederatzi alditan betiko gera dadin zure eskua nire bizkarrean esarkatuko zaitu bederatzi alditan betiko gera dadin zure eskua nire bizkarrean baina deberean zaitu iona da gure odola eta kantunean erritmora doa baina deberean zaitu iona da gure arima eta kantunean erritmora doa esan bezala kontzertu motxa zen gaurkoa eta bueno, ja mailara iritsi gara, pare bat kantu eta bagoaz. Pena, baina bueno, esan eskerrik asko dena etortzagatik bihotzez. Bezaz txalo bat, aieteko euskara batzordeari. Egiten duen lanagatik beti, eta gaur egin duenagatik. Hemen etxaldeko lauterdiatik gaude, eta alako gauza kantolatzea benetan ez da lan erresa. Bai, eraz, txalo bat egiteko. Eta noski, Roman eta Euken iri, kamaretan lanean ibilia denoi ere, txalo bat, eta Michaeli gure teknikariari ere, teknikari eta lagunari, eta zuei, bai, bueno, eta Jose, katxola irekitzeagatik ere, hau ez da erresa izaten, eta bueno, ez dute lan erresa izan, bai, guztia bantolatzeko, beraz, bueno, eskerrik asko gerturatzeagatik, eta hau izan dago. Pare bat kantu eta bagoaz, hau da emari. Badakit zozen jarraitzen baina agian birak dira dudan honena
hartzen saiatzen naizta. Aizu, aizu, zen zaude nire aurrean. Ez da zuen mina bidean barrena, kentza zuen ohitura hartzeko. Hila gaude, bizirik ez bagaude, dena dugu irabazteko. Eskerra jete, hau izan da mugan bagoa, zurrengo arte, eskerrik asko tortegatik. Orain biara irean dagoaz, da lortzen bagara dena airean hilko da. Bito pazieneko esaldian
Hau izan dago, horren arte.